Egunon, klase adi egon ezi bigarren aukera. Hemen daukazue, oksigatzak nola egin, nola izendatu eta nola formulatzeko egindako tutoriala. E, lehenengo ikusiko dugu izendatze sistematikoa nola egiten dan. Badeko gu hemen, e, molekula bat, K, BR, O, Lau, zelan izendatu beharko genuke. Pauzu ba, batzu dauz, zenbat oksidaziozen zenbaki ditu metalak, potazio kasu honetan, ba, bakarra deko. Bakas horretan, bere oksidazio zenbakia ez da jarri behar izango. Ibarra e pausua, zenbat oksigeno daude? Lau, beraz, tetraoxo erabiliko dugu. Lau oksigeno esaten du honek dituela. Zein da ez metalaren oksidazio zenbakia? Promo arena, <coughs> ba bueno, e, horretrako ekuazio simple bat egin beharko dugu. Jakin da, zeintzu diren potasioaren oksidazio zenbakia bakarra duena. Eta oksigenoaren oksidazio zenbakia minus bi dena, baina lau oksigeno do denez, lau bider minus bi, gehi ez ezaguna, ez metalaren oksidazio zenbakia, baturak emon behar du zero. Lau oksigeno bakotxa minus birekin, denetara minus hortzi. Gehi bat, minus zazpi Beraz, izaren balioa izan behar da zazpi baturak zero emateko. Beno, hori jakin da izendatuko dugu. Potasio, ez dugu jartzen, parentesen artean oksidazio zenbaki agotarra duelako, tetraoxo, lau oxigeno dituelako, bromo, adenez, bromato, atoma beti jartzen da izendatze sistematikoan, eta parentesen artean, zehaztu egiten dugu, bere, Bromoaren oksidazio zenbakia kasunetan. Zehaztu duguna, zazpi. Beste kasu bat ikusiko dugu. HG, BR, O, Iru. Zenbat oksidazio zenbaki ditu metalak? Ba, merkurioak bi ditu. Beraz, zehaztu beharko dugu parentesen artean, zeinekin ari da jokatzen. Zenbat oksigeno daude? I, Beraz, tri okso idatziko dugu. Eta zein da ez metalaren oksidazio zenbakia, bromoaren akasunetan. Jakin da zein zu diren e, merkuruaren e, oksidazio zenbaki posibliak, eta jakin da oksigeno dena minus bedela, ekuazio bat ingo dugu. Kasunetan, suposatuko dugu, merkuruaren adala plus bat, eta kasunetan plus bedela. Plus bat, balitz, gehi isa ez ezaguna, Gai, iru bider, minus bi, oxigenoen oksidazazen bakia, batura zeroma barra du. Iru bider minus bi, minus ei, gehi bat, minus bost, bera, sisa, izan barra, bost, baturak zeromateko. Eta plus bi izan ezkero merkurerena. Barduan, iru bider minus bi, minus ei, bi, minus lau konpentsatzeko isa izan behar lau. Baina jakin badakigu promoak ez duela oksidazo zenbaki hori. Badituela pa, iru, bost eta saspe, beraz. Hau, ez da posible. Ondo dagoena bestea da. Beraz idatziko dugu orain. Merkurio, pat, trioxo, iroxigeno dituelako bromato, bat amaiera beti, paretezen artean, bero zenbakia, zezen bost, hauz izin molekula honen izendatze sistematikoa. Beste kasu bat ikusiko dugu. Era tradizionalean nola izendatuko zen, hazik adibide hau. Bueno, ba ikusiko dugu. Lehenengo zehaztu behar dugu ze osidazio zenbakerekin jokatzen ari dan ez metala, bromo kase honetan. Ba bueno, lehen egin dugun ekoazio bera egin beharko dugu, Hau da, e, eh, potasio kozidazio zenbaki bakarra dauka, plus bat, e, eh, bromorena ez ezaguna da, lau oksigeno daude, da bakoitza minus birena da. Lau bider minus bi, minus sortzi, gehi bat minus zazpi, isa, zazpi euki behar du beraz. Gogoratu, bat iru bost zazpi direla bromoren oksidazio zenbakeak, beraz gure kasua hauze da, aurrizkea per eraman beharko du, Eta txiski moduan, ato, ato, gatza delako goratu, e, txikienak direla, ipo, ito, beste kasu esengolitzateke, ito, postekin, ato, eta zazpirikin, per ato, gatzen kasuan. Eta zer pasatuko da metalarekin, zehosei da zehosen bakeda okar, babakarra duenez, kasu honetan, argi dago, bakarra izan da iko amaiera eraman behar du. Beraz, hasiko gara, ez metala aipatzen, per bromato potasiko. Beste kasu bat ziko dugu. HG BR O2. Gogoratu izendatze, izendatze tradizionalean zehaztu behar dugula, la lehenengo ez metalaren oksidazio zenbakia. Lehen egin dugun bezala, gogoratu zehaztu egin dugula, plus bat izan behar dela <coughs> merkuraren osidazo zenbakia, eta isaren balioa honetan bos dela. Bos baldin bada, atxizki araman godu ato. Eta metalaren kasuan, bioksidazio zenbaki duenez, Eta kaso honetan, jokatzen ari denez, zebadoka plus bat eta plus bi, barduan oso amaidera eraman godu metalak. Lehenengo izendatzen da, ez metala bromato mercurioso. Hau zizingo ditzatik. Horren kontrako bidea egingo dugu. Orain emango dugu nahi da izena, kaso honetan eh, sistematikoa, eta guk formula ondore estatu beharko dugu. Burdin iru tri Lehenengo idatziko dugu oksigeno eta esmetala. Esmetala lehenengo eta oksigeno beti eskuinean tri oksodenez iru oksigeno eraman behar ditu. Eta badakigu e, nitrogenoa kasu honetan plusbostekin jokatzen duela auto oksigeno minus bi. Baina iru daudenez minus 6. Beraz, plus bost minus zei baturak emango zuen minus bat. Eta burdina kasu honetan plus jokatzen du. Beraz, multzo honek minus batekin. Burdinak plus iru, eta kaso honetan txandakatu egingo dira. Beraz, aspindezia burdinaren aizengo da bat, eta n NO iruren bloke osoaren aspindezia iru izengo da. Eta oso izengo da burdin iru triokso nitratu posten formula. Beste kaso ekoseko dugu izendatze tradizional aukitzen badugu, <coughs> zer egin aldugu? Bale, gogoratu, sulfato amaiera baldin, badauka esan nahi du, haundien ari dala jokatzen, sufrearen osira sozen bakiak, plus bi, plus blau eta plus zei izan da, Ato izango da ahondiena, beraz badakigu honen oksidazio zenbakia. Eta magnesikoa baldin bada iko amaiera, honetan eh, magnesioak pakarra duenez, parduan, mm, pues tal, hori edaman gogu, besterik ez dago. Ze pausoak eman behar ditugu? Lenik, kogoratu, eh, ez metalaren anidridoa zehaztu behar dugula. SO2, kaso honetan. Oxigenoaren oksidazo minus bi izan da, da sufrarena zei izan da, simplifikatu eta gelditzen da SO2. Gero, ura gehituko dugu, eta lortuko dugu nahi da bi hidrogeno, lau oksigeno, eta erdian ez metalaren simboloa. Eze atxe SO lau. Iru horran pausua. Hidrogeno dugu, metal bat jarri, jarriz bere lekuan. Beraz, hidrogeno biak kendu itxema duguz, gelditzen da, SO lau, bai, multsoa, minus bi oksidazio zenbakerekin edo kargarekin, geitu egiten da magnesioa zeinaren oksidazio zenbakia plus biden, txandakatu egiten dira, trukatu egiten diez, oksidazio zenbaki azpindizen moduan jarriz, kasu honetan simplifikatu egin aldiren, eta lortuko dugu boila MGSO lau, sulfato magnesikoa. Amaitu dugu! Ongi izan!